Txemori Carrascal naiz, antigotarra, baina ja azken urtetan Hernani hartua. EHUko ikerlari eta irakaslea naiz, eta adimen artifizialeko graduko koordinatzailea. Matematika ikasi nuen, eta lehenengo urteetan matematika puroa gehiago gustatzen zitzaidan, algebra, topologia eta horrelakoak, baina azkeneko urteetan karrera luzea da, eta azkeneko urteetan aplikazioekiko interesa sortzen hasi zitzaidan, eta hasi nintzen hartzen irakasgaiak matematika aplikatukoak. Adimen artifizialarekin nire erlazioa nahiko azken urtetakoa da, pixka tesi garaitik aurrerakoa. Gaztetan ni ez nintzen bat ere teknologikoa, eta batxillerra bukatu nuenean oso argi neukan ingenieritza eta horrelakoak ez nituela egin nahi. Baina poliki-poliki hori tesi garaian konturatzen hasi nintzen teknologiaren atzean eta adimen artifizialaren atzean matematika pila bat dagoela, eta engantzatu ninduen, eta egia esan gaur egun ez nintzake berriro matematika burura bueltatuko. Adimen artifiziala etorri da, eta geratzeko etorri da. Berarekin bizitzen ikasi beharko dugu. Eta nik uste dut, bai behar dela disiplinarteko hausnarketa bat, adimen artifizial horrek ez ekartzeko onura soilik gutxi batzuei. Uste dut, ez genukela utzi behar adimen artifiziala teknologika handien esku bakarrik. Hau da, guk ere uki beharko genukela zer esana, zer nolako adimen artifiziala, zertarako eta nola nahi dugun. Orain arte, nire lan ildoa nolabait ikerketa gutxian zegoen zentratuta, eta ez nintzen hainbeste prekupatzen ikerketa hori gizartera nola heltzen zen, edo ea heltzen zen. Eta gaur egun egiten dudan lanaren parte bat, bai nahi dut gizarteari transferitu. Orduan, nire helburua bai da egiten ditugun lanak gizartearen onura bilatzea eta egiten ditugun gauza guztiak gizartera heltzea. Gauza ezberdinak egiten ditugu, alde batetikan ikuspuntu tekniko horretatik saiatzen gara beste disiplina batzuetako ikerlariekin eta profesionalekin elkarlana eta hausnarketa egiten. Bestalde, formakuntza uste dugu dela ardatz oso importante bat, bai gizartea formatzea, haurrak, profesionalak, bai gure ikasleak, hori da beste ardatz super importante bat niretzat. Eta hirugarrena da ere aplikazio konkretuak gizartearen onura bilatzen dutenak. Adibidez osasungintzan, emakumeen osasungintzan, ez dela horren beste landu den gai bat, eta horrelakoak. Lanean ez dagoen uxueri gustatzen zaio familiarekin egotea, bi seme alaba dauzka, 4 eta 6 urtekoak, Iraia eta Egoi, eta gustatzen zait beraiekin egotea. Furgonetan bidaiatzea, pila bat, gustatzen zait. Surfa, saiatzen naiz egiten, eta mendia asko gustatzen zait ere bai. Naiz pertsona bat nahiko alaia, orokorrean, saiatzen naiz gutxienez alaia, normalean nahiko alaia naiz. Naiz nahiko kaotika eta nahiko despistatu. Egia esan, astean pare bat aldiz edo 3 galtzen dut kartera, gintzak, pixkat orduan ere bikotea, dago pixkat erotuta nerekin. Lanean ordenatuagoa naiz, egia esan, kaosa beste toki batzuetatik ateratzen da. Lanean nahiko ordenatua naiz, antolatua, eta langilea naiz, eta gustatzen zait inguruko jendea ondo egotea. Ez zait gehiegi gustatzen orokortzea, eta uste dut emakume bakoitzak daukala bere ibilbidea eta bere kontatzeko bere istorioa mundu digitalean. Badakit batzuentzat oso gogorra dela, beste batzuentzako ez hainbeste. Nik urte dexente daramatzat mundu digitalean, askotan neska bakarra izaten, eta pixkat ohitu naiz hortara eta nire ahotsa entzunaraztera, kontekstu hortan. Teknologia murgiltzen den neska batek egin ditzake, gizonezkoek egin ditzaketen bideo guztiak, eta ziurrenik besteren bat oraindik ez zaiguna okurritu, ze hain gutxi gaude, igual neskaren batek edukiko duela ideia berriren bat. Eskerrik asko.
teknologian hasi nahi duten neska gazteei esango nieke gustatzen zaien egiteko, egiten dutenarekin disfrutatzeko batez ere, eta pixkat gainerak izateko eta ez isiltzeko.